zer proposatzen du Euskal Herria Bilduk? Egoitza zentroetako arreta zuzena nabarmenki igotzea. Norbera babesteko ekipamenduaren eskuragarritasuna bermatzea. Zaintzaileei eta erabiltzaileei guztiei testak egitea. Ikuskapenak egitea eta irregulartasunak hautematen diren zentroetan esku hartzea. Hauek dira, hain zuzen ere, Euskal Herria Bilduk datorren ostiralean Legebiltzareko Diputazio iraunkorraren bileran eztabaidatzea proposatzen dituen premiezko neurriak. Egoitzak ezberdintasun izugarriko egoeran ari dira krisi honi aurre egiten. Gipuzkoako zentroek, esaterako, Bizkaikoek baino 148 langile gehiago dituzte. Nola da posible hori? Posible da, iazko uztailean, Jaurlaritzak erregulazio berri bat onartu zuelako, desberdintasun horiek egonkortu zituen. Erregulazio hori da, hain zuzen ere, Euskal Herria Bilduk premia aldatzeko eskatzen duena, erkidego egoitza zentro guztietako langile kopurua handitzeko.